Donostiako maratoiaren irteeragunetik emango bizuegu gaur ongietorria. 42 kilometro pasatxoko ibilbidea egin beharko dute gaur korrikalariek. Horrelako kirol erronka bat nola prestatu behar den azalduko bizuegu gaur. Oinak nola zaindu, oinetako egokienak nola hautatu eta lasterketarako estrategia aproposena erabakitzen ikasiko dugu gaur. Hori gaurko edukia. Ongietorri Teknopolisera. Maratoi eguna baino askoz lehenago hasten da lasterketaren prestaketa, hala behar du behintzat ondo egin ahal izateko. Bakoitzaren fisikoaren araberakoa da prestaketa noski, baina adituek diote hasiberriek 6 hilabete lehenago ekin behar diotela lanari. Pues llevo como 15 o 16 semanas entrenando. Ez que ez da planifikatu. Baitzena pizkat igeri, pizkat korrika eta aldo danean, umiekin eta holan aldo danean. Ni entrenatzen zoritxarret ezaka denborarik eta orduan astean bakarrik 60 kilometro. Ni hasi nintzen udaran, abuztu inguru hortan pixka fondo pixkat iten, gero potentzi pixkat eta hola, eta bueno, azkenien astebukaratan rodaje luziekin. 30 kilometroko baten bat egin behar duzu, 15-16 normalena izaten da. Maratoi bat lehenengo gauza kontuan hartu behar da oso luzeko iraupeneko proba dela. Hori da lehenengo gauza. Kontuan hartu behar dugu, esfortzu bat egiterakoan bi gauza kontuan hartu behar dira. Bat da intensitatea, ze intensitatean korritzen den, eta bestea ze iraupenean. Eta bilak batea kombinatu behar dira. Kasu honetan, esfortzuari begiratuta, printzipioz iraupena da landu beharko litzakena. Eta gero ikusiko dugu, ze intensitatean eraman daiteken hori. Normalean olako probat egiterakoan, egin behar dena test bat, test progresibo bat, test anaerobiko, test eskalonatu bat hemen laborategian egiten duguna. Horrekin analizatzen dugu parametro bat dela laktatoa, eta laktatoaren pilatzearen arabera markatzen digu atalasean kokatuta dagoen. Esfortzu proba bat egitea. Esfortzu proba bat laktatoa neurtuta edo gutxinez atalasea ondo kalkulatuta. Horren arabera, behin atalasea kalkulatuta dagoen, egiten dena da, horren arabera entrenamentuaren erritmoa jarri. 6 hilabete. Maratoi bateako esango nuke, 6-8 hilabete. Maratoia korritzeko entrenamentutan ondo 30-eraino, hori da proportzio berdina. Horreaino balin bazaude, bakigu gero 30-etik 45 gauza gertatu daitezkela. Baina printzipioz, prestakuntza egoki badago, batez ere 30 horiek nahiko ondo bukatu bale maituzu, bukatu bale maituzu ezin zehala muitu, orduan pentsatu beharko litzake, baina bestela hor dago. Zapatilan ikuste bai dela importantia, ze, klaro, pixua oinetan dijoa, eta ordu asko dira, eta asfaltuan kontra asko zuaz, eta asko golpeatzea. Oso garrantzitsua da, porque bestela gerriak eta belaunak eta asko sufritzen dute. Ni honek apurtuta dauz. Era un 3x1. Hay que coger una zapatilla que tenga amortiguación, sobre todo si estás cerca de los 80 kilos como nosotros. Entonces hay que coger zapatilla de amortiguación. Ni maratoietako, baina dia zapatil mista batzuk, ez zaizkit gehiagik gustatzen gehiagik arrisgatzea maratoian zapatiladetik zeren azkenean muskularki asko sufritzen dugu. Eta nahiago dut zapatila batzuk amortibazio gehiago eukitzea gutxixo baino. Baina bai, batzuk dozko berezik gustatzen zaizkidenak bai. Korrika egiteko ez da material askorik behar, ez da teknologia berezirik, kirol arina da zentzu horretan, baina kasu honetan oinak dira tentu zaindu behar direnak. Horretarako zapatila egokiak hautatzea ezinbestekoa da. Joan, hase ondo. Posten naizu hemen egoteaz, ze etorri naiz
kirola egiteko oinetakoa geroztea. Eta ni bakizu, beti fijatzen ez lehenengo prezioa. Prezioak gehienak altu xamarak irtuko dizkizu, baina beste ezaugarri batzuetan fijatu beharrazea. Eta zeri behiratu behiko notzake? Lehen da bizi zure gorputza zautu berezu, zure oinak eta zure asmoak. Nun korrika egin nahi dezun, ze distantzia, nolako zapaltzea daukezun, zure oina nolako badan pixkat. Eta horren arabera zapatilla mota ezberdina daude. Adibidez, maratoi bat egiteko? Maratoi bat egiteko, zapatillak, batez ere entrenamentutarako, zapatilla pixka babesgarriak izan barrute. Oso harinak ezin dira izan, orduan kasu egiten ikusi behar dugu bai distantzia eta baita ere pixua. Amortiguazioak babesa emango dugu. Egia da, batzutan arintasuna bilatzen da zapatilla baten, baina arintasunak amortiguazio gutxiago dauke, euskarri gutxiago dauke, eta azkenen libre ibiliko gea, eta edozein patologian aurren errexago lesionatu gaitezke. Demagun, nire pixua, 78 kilo, zeri behiratu beharko notzake lehenengo? Distantziari, eta batez ere korrika egin behar dezun. Asfaltoan korrika egin behar duzu, asfaltoa terreno bezala oso gogorra da. Eta distantzia luzea baldin bada, orduan saiatu behar duzu zapatilla bat eusten ondo iraungo dizuna. Ez da, helburua ez da bakarrikan karrera. Helburua baita ere da, zenbat entrenamendu egin behar dezun maratoi bat egiteko. Nik aurten egin du behobia, zapatilla batzuekin, oinetako batzuekin, eta iaz, oinetako horiekin egin nuen. Eta entrenamendu guztia ere, beraekin egin dut. Ondo egin da? Hemen gauza asko ikusi behar dira. Urte guztien indazu korrika? Ez, udatik azarora bitartien. Askotan akatxo egiten da, oso entrenamendu epe gutxi egoten da, ez? Epe oso mugatu eta egiten geha. Zapatiak hasiera baten, esan dizuten bezala, 1000 kilometro bali mauzke, igual kanpotik itxuraz oso polikia daude guandikan eta ez daude urratuta, ez daude puskatuta. Baina amortiguazioak galdu egiten dira, jaitsi egiten dira, deformatu egiten dira, biziatu. Orduan, zuk zapaltzeko era bat bali madaukezu eta zapati hori biziatzen badezu, amortiguazio babesa darazken finean ez da iristen berriro karrera egun arte. Orduan, aldatzea konbendagarria da. Distantzia luze bateako bali bada, ez autu beharrezu baita ere, pixka nola zapaltzen dezun. Zehan kataukezun, zabala, estua, arko altukoa, arko bajukoa. Horren arabera gaur egun zapatillak horma ezberdina daukate eta euskarri ezberdina dauzkate. Ikusiko etxugu pixia bat? Bai. Badaude batzuk zabalagoa dienak, igual etxe hauetara joango gineke, gero fikatzen ga pixka bat beraien suolatan ere nahiko agarri hona aukitzen dutela. Joango baginake mendiko batzuta ezberdina da, adibidez mendiko zapatillak gogorragoa die, tako gehiago dauzkate, terrenoa ezberdina dako. Honen nahiko atako dauk, ez da? Bai, baina hauek asfaltokoa die batez ere. Zapatilla bat base bada. Zapatilla egokia ezberdin badaukazu, ez du beste inongo tratamentu behar. Fisioak, podologoak, laguntza asko eskaini zaizkegu lesio baten aurren, baina basea oinetakoa da. Nik oinetako txar bat ikusten bali maet, tratamentu bat ezin eta ondo egin. Azkenen oin ikusi behar dugu, oinetako ikusi behar dugu, eta horri lagunduko dion, kasu honetan plantilla behar dugu, plantilla jarriko banduke. Baina basea oinetakoa da. Askotan, jendeak ez ditu ondo agatzen oinetakoak, eta ondo hartu behar dara. Bai, oinetakoak, hola, kanpotik ikusita oso gauza simplia dira, ez da? Bai. Base bat, oinarri bat, gomazkoa. Ez. Materia sintetikoa da lokarri batzuk. Ez, eta horri honea. Erakutxeko izut ze atal dauzken zapatillak. Bira, guk zapatillak hartzen baitugu, goma ezberdina dauzkate. Alde batetikan, zurua. Zurri jarriko diogun, suela euskarri batzuk egongo dira. Amortiguazioak ere ezberdina joango dira. Eta kasuotan adibidez, begira, korrekzio bat dauka honek. Zer da korrekzio bat? Korrekzio bat ez ere esan dugu, merkatuen, barruraka sartzen dutenak oinak, pronadoreak kasu honetan, aukitzen dute material bat gogorxeagoa dena, inkluso koina modura jarrita bezala. Hau da, ebak dira goma batzuk densidade fuertegoa daukala. Harta, oinak barruraka egiten dunen, horrek heldu egiten dio. Beste zapatilla batzuk aukitzen dute bi kuina konpensauta. Ikusten bari mazu alde batetik. Hori dana joaten da, zapatilla barruan? Hau dana zapatilla barruan dihoa. Hau daukagu horrelaxe, gero bere telak, bere amortiguazioak. Amortiguazio ezberdina die, batzuk goma gehiago aukitzen dute, beste batzuk pixka gogorragoa dira, ikusiko duzu batzuk arintasun gehiago daukate, eta beste batzuk aldiz ezberdinago die. Honek kristala utzi behingo dau. Bai, kasi. Horrekin kontuzu, hau korrika egiteko, ez. Depende ze kirolekin zein behar dezun, azkenen amortiguazio gehiago bilatu behar dugu. Hoi babesa da azkenen finean, hoi gogatu behar dugu. Eta zapatillak, batez ere zure oina ezagutu behar du. Nolabait konservadorik izatea.
Maratoi bat, eta hain luze izan da, pixkat luzatzen balin badeu. Eta denbora ja aurrera di joanen ordu bete, ordu tala horren, eta azkarrak ikun balin badea, rekuperatzia asko kostatu zaigu. Eta deno dakigu, ja, kolpea etortzen denean, segunduak oso askar juten dira. Orduan, segundu batzu horiek kilometroko irabazi ditugunak, gero bapatean dena galdetu ditugu. Eta nik uste tobe dala, motelago batera, ikusi erritmoa nola di joan, ikusi zure gorputza, ze sensazioa ditun eta nola di joan, eta orduan ja sartu zure erritmoetan. Taktikoki ere prestatu behar da maratoi ere bai. Baina gomendioa konservadorea maratea. Hobe pikin bat baxuxego zure erritmo kalkulatuta daukazun erritmotik, ez pikin bat azkarrago. Danak esatu be, nik ez dut maratoi gorri, baina danak esatu oso gorra dela. Eta beti daudela kilometro momentu bat, non ja gorputzak eskatzaizun edo buruak eskatzaizun etxea jutea. Eta hori ikasi behar da ere ganditzen, eta jakin behar da hori gertatuko dela. Saiatzen geha aldan erritmorik uniformena, ezta? Bi partzialak, lehenengo hori eta bigarrena aldan da egoratu nahi egitea. Saia hau ni beti behintzak grupo bat bilatzen, ze bakarri geldi bezke azkenien beti zuk tira berdezu, bai. Por el papel todo muy bonito, pero luego intentaremos ir al mismo ritmo hasta que no se pueda más. Kontrolatu behar dezu esfuertoa, ez zitara oso azkarasi bukaran indarra izateko. Lehenengo kilometroetan eroso senditzen da korrikalaria, ez da min handirik nabaritzen inun. Baina kilometroak aurrera egin ahala hasten dira komeriak, orduan nabaritzen dira lehen oinatzeak. Oinen kasuan, korrikalariaren urratsa oinkadaren arabera, erabateko edo besteko plantillak eta zapatilak izatea komeni da. Ia, ze esaten dira zon. Ba, gastatu xamarra daudela. Ertzetatik batez ere, taldatzeko garaia daukazula. Batez ere, ezkerra eskubikin, hau deixete gastatuko dago bat, bestia baino. Oire ezberdina da, hanka bat besteakiko. Eta horrez esan edo, kanpoan zapaltzen dudala? Ba, kasu honetan, gu ditzen duguna, oina nola sartzen da, txoki hori horpoak egiten duena, batez ere kanpotik egiten duzu. Baina jarraitzen badegu ikusten, eta ez du kanpotik jarraitzen. Hemen barrutik gehiago zapaltzen duzu. Eta nire iritziz, ezkerren, desgaste handigo badago eskubikoa baino. Eta orduan, nire ibilkera zelako da? Hola, puxa bat... Kasu honetan, opoa supinazio batean ango litzateke eta gero askotan konpensatzeko pronazio badago. Dituko du supinadore bazea normala baino gehiago bada. Baina denok egiten dugu supinatu eta pronatu pixkat, hori ez dugu aztu behar. Supinatu eta pronatu denok. Hau da, kanporak egiten badugu, supinadorea geha. Normala baino gehiago egiten badugu. Eta horrela ikusi behar dugu askotan, gure tibiak, gure belaunak, ze oreka daukaten bat besteekin. Nola zapaltzen den ere, ez geha supinazio baten gatuko, gero pronazio baten bukatzen da askotan. Isten, hori da. Kompensazio bat ez geha denok kantokin ibiltzen jongo. Orduan guk askotan, pauso bat behatzen dugunen, behatuko dugu 3 fasetan. Orpoa, oinaren erdipartea eta propulsioa, irteera dana. Eta horren arabera sartzen geha, oreka mantentzen kanpora joten bada, euskarri bajasten. Barrura joten bada, beste euskarria. Baina, oin bakointzak eskatzen duenaren arabera. Oda, ni dauka bietatik puxat. Bai, baina gehiago kanpokaldetik, ni esango nuke barrokaldetik baino. Baina hortako ikusin barra daukau, zure oina nolakoa dan, nolako arkoa daukezun, eta hortzik aurre esango izut, ze komeni zaizun. Eta orain behiratuko jazu? Bai, guazen behatzea. Guazen hemen gainen jartzen, lehen dabiz ikusiko dugu, ze arko daukezun, da nolako oina daukezun. Ilo hemen goraka, hori da. Oso ondo. Lehen dabiz ikusiko duguna da arkoa. Arkoa oso normala dezu. Arkoak 3 diferentziatzen dira. Planoa izan dezake, laua, arko normala, praktikamente zure esan dezakeguna, eta oinak arko asko daukanen, hankakabua. Pertsona bat ez dugu baloratuko bakarri zutik ikusten. Gero ikusi behar dugu oinez, eta ikusi behar dugu zertarako etortzen den, ez? Bere jakimina zein den. Oin hemen jarriko geha. Hanka bat hemen eta beste hanka hemen. Eta ikusiko dugu, kristalan ikusten eginena, ordenagailu baten bitartez, eta zehatzago presioa non egiten duzun gehiago eta ikusiko. Zera zapaltzen dudan, ez da? Hori da. Hau dago plataforma da presiora, eta ikusiko dugu nola zapaltzen duzun gehiago bat edo beste. Eskuak askatuta jarri, geldi aurrea begira, hori da. Eta bitarten ordenadorea kaptatuko du 10 segundo horrela, Oinaren arrastoa. Dagozu pixka kaua, hori esplikatuko izut,
Zatikan, zapaltzen duzu batez ere ezkerreko hau aurren eta atzian. Hemen erdi parera ez du zer zapaltzen. Eskubikoa bai. Hau da, hor ikusten dugu kontaktu bat badaola, baina hemen ikusten dugu kontaktu horrek ez daukala presio gehiagi. Orduan askotan da euskarri bat behar du horrek. Azalera handigo bat ema zapaltzeko. Orduan, oina esan egun bezala, oinak auki ditzazke arko gehiago, normala edo planoagoa. Hemen hasiera baten kristalan ikusi dugu nahiko normala zela. Baina plataformaren gainean jarritea gero ikusten dugu batez ere ezkerreko aldea, oina pixka bat normala baina arko altuago daukala, pixka bat kabogoa dela. Hori ez da zer txarra, baina kabo izateak azalera gutxiago zapaltzen duzu. Eta orduan, pronazio edo supinazioa beti errexagoa ikusi daiteke handitu dela, inestabilitate handiko badaolako. Bai? Orduan, oinaren jokaera ezker oinan eta eskubiko oina askotan ezberdinak izaten dira. Hoi ezin da martxan jarriko dugu, lehendabizi oinez. Lehendabizi oinez jarriko dugu poliki-poliki eta gero pixka bat horreka azkarxio. Bai? Alare nire interesatzen dira hori da pixkat ikustea, zure hanka horrek zen mugimendu dukan. Hoi da. Venga, jak horrek hasi barrezu pixka bat, aurreatu, pausua pixkat, aurreatu gehiago. Pauso handigoa. Heldu esku bazkade. Ezkarrakoa gehiago gute zaizu baizka barrua. Bai. Taloia sartzen deonean, orpoa sartzen danen, ez urrezko plantillaik, ez munduko zapatilla hobenaik, beti desgastea zuk erabakiko dezu nundi jungo da. Zu botako dezu oina. Plantilla batek dauka eragina, behin lurrarekin kontaktu egiten duzunean. Guk hanka nola botatzen deun, hanka nola sartzen da lurren, oiztu guk erabakitzen, hau airean dijoa. Orduan, desgastea beti joango da kanpotikan. Plantillan helburua da, behin zapatzen duzunen, pixua jartzen duzunen, hor daukazu euskarri bat. Eta hor zuk, behin supinatzuten gero taloia, pixka bat egiten duzu poronatu. Eta batez ere, ezkerreko oina. Pixka bat gehiago gute zaizu beste oina baino. Neurrira egindako goz bat, beti. Neurrira egindako oinetakoak, erubatea komeni da. Bai, eta oinetako neurrian honestian egiten, komeni da neurrira eukitzea plantilla bat oin bakoitzean esateko, eta gero zuri dagokizun oinetako on bat aukeratzea. Nik aholkatuko nizun, zure helburua maratoia aurre egitea balima da, maratoi batea iristeko eta lesioaren posibilitatea jaisteko plantilla batzuk jartzea. Eta behin plantillak eginda, zapatilla dendara jotea, beti zapatilla neutro bat hartzea. Eta maratoi baten aurre esan duen bezala, ia bi oinetako aholkatuko nituzke. Bat, rodaje luzetako, eta beste egun batzutako ariketa finagoak egin behar diaren, bai seriak edo beste ariketa mota batzuk zerbait arinagoa nahi bazu erabiliteke. Baina arinakin bakarrik ezin zaitezke galitu maratoi batei aurre egiteko. Orduan orain ingo dugu neurriak hartu. Altxa pixka bat hanka hau, bai. Hau da, ondartzan egongo bat egin bezala. Altxa pixka bat hanka. Altxa pixka bat. Hau da, molde bat. Hor zapalduko dut. Nik neurriak hartu izkizut. Eta hauain, ikusi deunarekin nola zapaltzen duzun estatikan, dinamikan, eta esan didazun, zure oinaren preokupazioen arabera, diseinatuko dugu plantilla bat korrika egiteko. Listo, ez da, Joana? Listo. Doituko idazue, hemendik aste betera dituko dugu, eta hortik aurre basiko pixkanak aprobatzen, abertzen muzduak izun. Karki. Hori da. Venga, eskerrik asko. Agur. Maratoiak 42 kilometro inguru baditu, erdialdetik aurrera hasi ohi da korrikalarientzat gogorrena, burua eta gorputzaren arteko borroka hasten da orduantxe. Estrategia egokia hautatu dugun ikusteko unea da. Ulertu behar da, olako proba bat egiten denean, segurazki izango jala momentuk txarrak, ez? Molesti bat jartzen dela, edo nolabait, askotan, sensazioak digestioa ez dela egiten, edo hotzikaren sensazioa, edo ez naizela ondo sentitzen, ez daukatela, ez dakit, korritzeko sensazionik. Hori hor dago, baloratu egin behar da, eta jarraitu egin behar da momentuz. Ikusi behar da,
Ze gertatzen nahi da. Pasatzen nahi zait, edo kilometro batzukin larritzen nahi zait. Larritzen baldin behi joa eta kilometro batzuk aurrea ez baldin badai diagetzen, erretiratu inberda. Ba ez pare, utzi. Lasterketan zehar gauz bat bakoitzean okerrago baldin behi joa, bakoitzean okerrago eta bukatzeagatik, hori dira gero, etortzen direnak helmugan, larrialdietara, askotan ezin handikatea, gero residentzia edo ospitale eraman behar, eta hori da askotan behak ezateu, zenbat karretan zaitu, segurazki erretiratu inbehar nintzen. Baina eski hori da inbehar dana, ez pentsatu eta segi, bezik eta pentsatu eta erretiratu. Zergatik, segurazki izan nahi du gorputza, egun hartan ez da hola hortarako. Eta hori, ez da kilometroak pasatzen di joanen hobetuko, bezik eta kaltetu ingoia. Eta normalean, atleta guztik, bai maila handikok eta besteak, ez datu hor horma bat dagoela. Eta horma hori, gaina badator, glukosaren gastuarekin, zenbateraino daukagun glukosa pikimak gehiago juten balin bagea, gutxi gora 2 ordutarako idureten digu, eta hor dago horma hori. Baina eske, 30 entrenatu balin bazu bakizu nola bukatuzun, baina 15-20 kilometro korri balin baituzu ez dakizu horma nun daukazun. Eta horretik, maratoia erdiak horri balin bada, prestatuz maratoia ondo dago. Baina prestatu balin bada bakarrik maratoia erdia, zuzenean pensa, maratoia korri daitekenik, arriskutsua. Jendiak esate 30garrena dela, horrei beti deitze joe murua, horma, nei aurrenengo urtean inunean 27 izan zen kritikoa. Eta egia esan ez da katola puntu bat esateko, nei ite zaitena da luzia trayekto bat, eta da Diario Baskoko trayekto hori. A partir del 1 es complicado, pero luego ya a partir del 38 se complica un poco más. Y como decía Belantón, a partir del 40 ya es lo complicado del todo, que es no morirse en el intento, ¿no? 35 kilometrotik aurrea etortzen da, egurra ez bazaude prestatuta, kabo. Gor, lasai hartu, badakizu prestatuta zaudela, konfiantza gorputzagan eta aurrea. Ez dago beste trukorik, entrenatu eta entrenatu. Kontuan hartu behar da, edozein froga baten onzin, ariketa fisiko baten ondoren. Muskuloa glukosaz ustutzen denean, eta hori da maratoian indeuna, seguru nau bukaeran muskuloan ez da lehia ezer gelditzen, hori lehenengo ordu terdi, 2 orduak dia aprobetxatu behar denak berriro errekuperatzeko. Preparatu behar da, fruta, galleta batzuk, glukosa jateko moduan, rekarga hori egin, bete berriro muskuloak, eta gero ja ingozuna. Gaina, gorputza eta batez ere urdaila eta nahiko mintuta edo gogortuta edo zigotuta daude, kolpean olako janari proteina handik edo haragila edo olako gauza jateko. Orduan hobe da janari askoz arinagoak, errez asimilatzen direnak eta gero etorrikoa ospatzeko garaia. Hay que estirar un poco y luego ir a comer un buen chuletón. Una buena cerveza como esa. Una cervecita ahora. Bai, lehenengo eta uste eta azkena izanen dela. Desde Casas Bajas, Valencia, quiero dar las gracias a la ciudad de Donosti, he batido mi récord, 3:30, esquí casco. ¡Viva Euskadi! Vale, gracias.